Ai ama, nola aurki dezaket orain nere mugikorra? Google kontuaren segurtasunari esker, zure mugikorra berreskuratzeko edo eskutxarretan erori dela uste baduzu, datu pertsonal guztiak ezabatzeko aukera duzu. Ikus dezagun nola. Jo tonua aukeran sakatuta, mugikorraren tonua abiaraziko da, dei bat jasotzen egongo balitz bezala. Hurbil bagaude, soinua entzun eta telefonoa aurki dezakegu. Babestu gailua atalak mezu edo telefono bat jartzeko aukera ematen du. Mugikorra norbaitek aurkitzekotan zurekin kontaktuan jar dadin. Azkenik, mugikorra lapurtu izutela uste baduzu, ezabatu gailuko eduki guztia aukera erabil dezakezu. Horrela, mugikorreko informazio guztia ezabatuko da eta gaizkileak ezin izango ditu zure datuak erabili.